Bueno, arratsalde on guztiori. Hasiera emango diogu 2025eko otsaileko ohiko osoko bilkurari, baina, bueno, lehenengo puntura pasa aurretik, azalpentxo bat, ezta? Jende askok esango du, norbait falta dala hemen, no, dakizuenez, Iñigo Hernando alkatea aita izan berri da eta, dagokion moduan, aitatasun baimenaz baliatzen ari da, une honetan. Ondorioz, alkatetzari dagozkion eginkizunak delegatzeko dekretua sinatu zen eta horregatik, dagokit niri gaurko osoko bilkura, gidatzea. Uste dut, denon izenean, hitz egingo dugula, esaten badut, zorionak, ezta? Iñigo, zorionak, familia guztiari, eta ziur gauz aitatasun papera ere, edo aita papera, bikain, beteko duzula, beste gauza asko bikain egiten dituzun bezala. Orduan, gozatu batez ere etapa berri honetaz. Eta hau esanda, hasi egingo gara, lehenengo atalarekin, ebazpen zatia, parte resolutoria, lehenengo puntua, 2025eko urtarrilaren 30eko osoko bilkuraren bideoaktaren onespena, hala badagokio. Aprobación, si procede, de la videoacta de la sesión plenaria de 30 de enero de 2025. Zerbait esateko baldin badago? Inork ez esateko ez duenez, onartutzat ematen da. Bigarren puntura pasatuko gara. 874 2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko Informazio Batzordearen irizpena, omisio eragozpenari buruzkoa. Expediente 874/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de omisión de reparo. Hitza emango diot, Alberto Ealo ogasun zinegotziari. Bai, mila esker, arratsalde on guztioi. Aurreko hilabetetan bezala osoko bilkura honetara Presero España SA enpresaren faktura baten gastuaren onarpena ekartzen dugu. Eta ere berean, udal kontu hartzaileak egindako eragozpena kentzea proposatzen da. Kasu honetan, 2025eko urtarrilean enpresa honek egindako lanei dagokien faktura da, ur hondakin solidoak biltzea, 46.502 euro eta laurogei zentimokoa. Barririk ez dagoenez, kontratazio arlotik berriro jarri dira harremanetan oharkegaz prozeduraren egungo egoera ezagutzeko eta aste honetan edo gehienez hurrengoan gai horri buruzko ebazpena emongo dala esan deutsia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alberto. Eta eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ eta EH Bildu ez. Bozketa orduan. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Bai, auzoak bai, Usansolo Herria bai, PS abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu bai, hortaz onartutzat ematen da. Hirugarren puntua, 1040 2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko Informazio Batzordearen irizpena, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga, hirugarren ordenantza fiskala, eta hiri lurren balioaren gehikuntzaren gaineko zerga, laugarren ordenantza fiskala eguneratzekoa. Expediente 1040/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de actualización del impuesto sobre vehículos de tracción mecánica, ordenanza fiscal número 3, y del impuesto sobre el incremento del valor de terrenos de naturaleza urbana, ordenanza fiscal número 4. Alberto Ealok emango doskuzu azalpenak. Bai, <clears throat> trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergaren eguneratzea, hirugarren ordenantza fiskalean jasoa, ekainaren 30eko, 7/1989ko foru arauaren azken aldaketaren arabera, eta baita hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren laugarren ordenantza fiskalean jasoa ekainaren 30eko 8/1989 foru arauaren aldaketa. 2025eko urtarrilaren 1ekoa aplikatuz. Ordenantza fiskal horiek Bizkaiko Foru Aldundiak bi foru arauen bidez planteatutako aldaketetara egokitzea da helburua. Eskerrik asko. Berriro eztabaidara pasatuko gara, Usoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ. Bueno, ba orduan, bozketa. Bozkatuko dugu aldeko botoak. Bale, denok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Bueno, ba, orduan, laugarren puntura pasatuko gara. 1041/2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko Informazio Batzordearen irizpena, ohiko tarifei buruzko akatsak zuzentzekoa, zerbitzuak emateagatiko prezioak arautzen dituen 9. ordenantzaren 6. eranskineko udalekuetako bigarren atalean. Expediente 1041/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de corrección de errores referidos a las tarifas ordinarias, apartado 2 de las colonias de verano del anexo 6, ordenanza 9, reguladora de los precios por prestación de servicios. Alberto, berriz zurea da hitza. Udako udalekuen, udalekuak, bigarren ataleko tarifa arruntei buruzko akatsaren zuzenketa seigarren eranskina 9. ordenantza zerbitzua emoteagatiko prezio publikoak arautzen dauzena. 2024ko urriaren 30eko osoko bilkuran ordenantza fiskal batzuetan hobariekin zerikusia zuten aldaketa batzuk onartu zirenean udalekuei buruzkoan akats baten ondorioz ez zen hobari horiei buruzko testu osoa aldatu eta beraz zuzendu egin behar da. Eskerrik asko. Mila esker. Auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ, EH Bildu. Bueno, ba, bozkatu egingo dugu. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PSE alde, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Bosgarren puntura pasatuko gara. 6174, 2024 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko Informazio Batzordearen irizpena Galdakaoko merkatari eta ostalarien elkarteentzako laguntzen oinarri arautzaile espezifikoak hasieran onartzekoa. Expediente 6171/2024, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de aprobación inicial de las bases reguladoras específicas de ayudas a asociaciones de comerciantes y hosteleros de Galdakao. Monika Bailon, Sustapen Ekonomikoko zinegotziak emango dizkigu azalpenak. Eskerrik asko, alkate andrea. Traemos para la aprobación las bases reguladoras de ayudas de asociaciones de comerciantes y hostelería de Galdakao con un importe de 300.000 euros que se repartirá por concurrencia competitiva. Estas ayudas están destinadas a fomentar el asociacionismo del comercio y la hostelería del municipio. Eskerrik asko, Monika. Bueno, azalpena entzun eta gero, eztabaidara pasatuko gara, auzoak. Las presentes bases tienen por objeto establecer las normas reguladoras específicas de la concesión, que permitan seleccionar los proyectos, programas y actuaciones propuestos por las asociaciones de comerciantes y hosteleras del municipio de Galdakao. El objetivo de las actuaciones deberá ser la activación, promoción, profesionalización y fomento del asociacionismo del comercio, la hostelería y el sector de servicios de Galdakao, con actividades subvencionables como acciones de animación y dinamización, acciones de promoción y comunicación, tales como jornadas, encuentros, eventos diversos que acerquen a la ciudadanía a la actividad comercial, acciones de fomento empresarial y asociacionismo comercial, que contribuyan a la mejora de la competitividad y a la supervivencia de los negocios locales de su ámbito de actuación, para facilitar el relevo generacional en el comercio local o sector, Acciones de digitalización del comercio, como otras acciones que se detallan en las bases. Para todo ello, deberá ser presentada por una memoria descriptiva, presentando las solicitudes a través de la sede electrónica del Ayuntamiento de Galdácano y web del Ayuntamiento. Con estas subvenciones queremos, por un lado, adecuarnos a lo que establece la ley de subvenciones y adecuarnos también a nuestro criterio como ayuntamiento, de tender a que la mayoría de las subvenciones se otorguen por concurrencia. Por primera vez hemos desarrollado unas bases para comercio y hostelería en concurrencia competitiva. Por otro lado, fomentar el asociacionismo. Es claro nuestro objetivo, ayudar al comercio. Siempre es importante la vida que dan al pueblo como la vida de cada comerciante. La realidad del comercio local es compleja y tenemos que buscar vías que sean creativas para impulsar el consumo en el comercio, y una herramienta fundamental son las asociaciones del municipio. Para desarrollar estas bases las hemos realizado en criterios lo más justos posibles, además de valorar aspectos técnicos relacionados con el tipo de proyecto. También queremos tener en cuenta para valorar cada actividad criterios transversales, igualdad de género, accesibilidad, medio ambiente y fomento del euskera. Criterios que defendemos dentro de nuestras líneas de gobierno para lograr una sociedad justa e igualitaria. Eskerrik asko, Monika. Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ. Bueno, arrasti on guztioi. Gaur bozketarako ekarri dugu Galdakaoko ostalaritza merkatarien elkarteentzako laguntzen oinarri arautzaileen hasierako onarpena. Aurreratu nahi dut baiezko botoa emango diegula oinarri hauei. Herri baten dinamizazio komertziala funtsezkoa da herri bat bizirik egon dadin bertan sortzen duen inpaktu sozial, kultural eta ekonomikoagatik. Hoy en día, que vivimos una crisis del comercio minorista sin precedentes, el apoyo decidido al mismo desde las instituciones públicas, sobre todo desde las locales, se antoja imprescindible para la propia salud del municipio. El binomio comercio y pueblo deben ir de la mano, porque ambos se retroalimentan. Y la conclusión es clara. Si no hay comercio minorista, un pueblo languidece de manera inexorable. Dicho esto, obviamente hay que dotar a cualquier tipo de ayuda o subvención de un rigor jurídico para garantizar transparencia, objetividad y cumplimiento de los fines específicos que pretenden dichas ayudas. A fin de cuentas, hablamos de recursos de todos, recursos públicos. En este sentido, celebramos hoy que el procedimiento elegido para otorgar dichas ayudas sea por fin el de la concurrencia competitiva, algo que hemos venido demandando la oposición desde hace tiempo, al igual que lo ha hecho el propio órgano interventor de este ayuntamiento. Como hemos mencionado en multitud de ocasiones, con ello ganamos en un reparto más transparente de los fondos públicos, se fomenta la objetividad y el trato igualitario y se racionaliza el gasto mejorando la eficiencia y la eficacia del mismo. En una lectura de dichas bases, sí observamos algún matiz a mejorar, aunque sea menor. Hablamos, por ejemplo, de haber añadido en el apartado 3, referente a las obligaciones de las entidades beneficiarias, la obligatoriedad de la aportación de fondos propios por parte de la entidad, tal y como indica el propio informe jurídico que ha aportado el equipo de gobierno al proyecto o propuesta para el que se solicita subvención y de su indicación por parte de la misma. Esto es importante incluso para calcular la cuantía de las subvenciones. Es verdad que luego en el punto 5 de dichas bases, en el apartado de documentación a entregar, aparece tangencialmente esta cuestión, pero no hubiese estado de más que apareciese también en las obligaciones de las entidades solicitantes esta cuestión, por considerarlo nosotros una cuestión importante. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alfredo. EH Bildu. Bai. Arratsalde on, merkatari eta ostalarien elkarteentzako diru laguntza hauek herriko merkataritzaren indartzean oinarriturik dagoen diru laguntzen plan estrategikoko 2.1 atalean aurreikusita daude. Baldintza hori betetzen dutelarik. Oso inportantea da diru laguntza hauek esleituta izan daitezkeen erakundeek ekintza irekiak egin behar izango dituztela eta ezin izango direla beraien bazkideentzat bideratutako ekintza itxiak izan. Pozten gaitu, Progresiboki diru laguntzen prozedura aldatzen joatea, eta espero dugu berandu baino lehen diru laguntza prozedura gehienak legediak esaten duenarekin berdintzea. Legediak diru laguntzak norgehiagoka prozedura bitartez eman behar direla adierazten du eta ezohiko eran izendun izaerarekin eman daitezkeela. Gaurkoan proposatzen dena norgehiagoka prozeduraren bitartez garatuko da eta diru laguntzak esleitzeko prozedura arrunten aldeko joera indartuko du. Jadanik, 2025eko aurrekontuak 300.000 euro proposatzen ditu diru laguntzen lerro honetarako, eta garrantzitsua da erakunde desberdinek egindako ekintzen aurrekontuaren 100% lortu ahal izango dutela. Azpimarratu gura dugu diru laguntza hauek merkataritza eta ostalaritza sare indartsu bat edukitzearen aldeko egiten duten apostua lurrazpiko trena bertan dugun momenturako prestatzen lagunduko duelarik. Beraz, EH Bilduren botoa oinarri arautzaile hauen hasierako onarpenaren aldekoa izango da eta jende aurreko epeak esaten duenaren zai geldituko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bigarren txandara pasatuko gara. Auzoak, ez, Usansolo Herria, ez, Alderdi Sozialista, EAJ, EH Bildu, ez. Orduan bozketa. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Danok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Seigarren puntua, 4729, 2024 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko Informazio Batzordearen irizpena, merkataritza jarduera biziberritzeko eta sustatzeko eta hizkuntza paisaia bultzatzeko diru laguntzak emateko oinarri arautzaile espezifikoen testuan egindako akatsak zuzentzekoa. Expediente 4739-2024, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de corrección de errores en el texto de las bases reguladoras específicas para la concesión de subvenciones de ayudas económicas para la revitalización y promoción de la actividad comercial e impulso del paisaje lingüístico. Hau ere, Monika Bailon sustapen ekonomikoko zinegotziak azalduko du. Eskerrik asko. Bai, en el pasado pleno de noviembre aprobamos definitiva dichas bases y hemos visto que en el texto había que realizar unas correcciones. En el punto 15.1.3, de baja densidad comercial, faltaba añadir algunos barrios. En el 15.3 se corrigieron de 12 meses a 24 meses. El 15.4.1 se añaden barrios. 15.4 y 2 se incluye párrafo y el 16.4 se corrige párrafo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Monika. Eztabaidara pasatuko gara. Auzoak? Ez. Usansolo Herria ez, Alderdi Sozialista. Vale, eskerrik asko, arratsalde on. Nosotros simplemente para explicar el sentido de nuestro voto. Quiero decir, entiendo que si hay correcciones que hacer, pues entendemos que se corrijan y se traigan a pleno, pero nosotros nos vamos a abstener por mantener el sentido del voto que hemos venido manteniendo cuando estas bases se han debatido en pleno. Entonces, aunque nos parece que es lógico hacer esas correcciones, pues eso, el sentido de nuestro voto va a ser la abstención en coherencia con la posición política que hemos venido manteniendo sobre este tema y que ya hemos dado los argumentos políticos en el pleno de noviembre, que es cuando se aprobaron las bases, como ha mencionado Mónica. Nada más, eskerrik asko. Eskerrik asko. EAJ. No, solamente, bueno, pues hacer un pequeño matiz. Es que en realidad, bueno, esto no es una corrección de errores, son dos enmiendas que se aprobaron, dos enmiendas del PNV, y más que corrección de errores, pues es eso, son dos enmiendas que se tenían que haber incorporado al texto, sin más, no ha lugar a correcciones de errores. Entendemos lo que es literalmente diciendo las cosas. No es como tal una corrección de errores. Bueno, bigarren txanda, ez dakit, bueno, EH Bildu lehenengo, ez, bigarren txandan, zer esateko, Monika? Sí, referente a lo que decía el concejal del PNV, sí es corrección de errores. Nosotros tuvimos en cuenta las enmiendas que presentasteis, las añadimos, las que se habían aceptado, Pero en el documento que se pasó al expediente era el anterior, no estaba actualizado con las enmiendas aceptadas. Por eso decimos corrección de errores, porque han sido ahora metidas. A pesar de que en la publicación estaba correctamente, en el texto que hemos tenido que modificar por un error nuestro. Eskerrik asko. Besteok, Usansolo Herria, ez? Alderdi Sozialista, EAJ, EH Bildu. Bai, bozketara pasatuko gara. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak bai, Usansolo Herria bai, PS abstentzioa, EAJ bai, EH Bildu bai, hortaz, proposamena onartzen da. Bueno. Zazpigarren puntua, 6701, 2024 espedientea, Gazteria, Kultura, Kirol eta Jaietako lehenengo informazio batzordearen irizpena. Eskola kirola bultzatzeko diru laguntzak norgehiagoka bidez emateko oinarri arautzaile espezifikoak onartzeko. Expediente 6701-2024, dictamen de la Comisión Informativa de Juventud, Cultura, Deporte y Fiestas para la aprobación de las bases reguladoras específicas para la concesión de subvenciones en concurrencia competitiva para impulsar el deporte escolar. Hasiera baten, Asier Korta kirol zinegotziak emango dizkigu azalpenak, eta puntu honetan emendakin bi egon direnez, ondoren, irakurri egingo dira emendakinak, lehenengo Alderdi Sozialistak aurkeztu duena, eta ondoren udal gobernuaren izenean aurkeztu dena. Eskerrik asko, Edurne. Arrasti on danori. Gaurkoan ekartzen dugu udal batzarrera kirol arloari dagozkion diru laguntzak emateko berariazko oinarri arautzaileak norgehiagoka araubidean. Hain zuzen ere, diru laguntza hauen helburua izango da Galdakaon eskola kirola bultzatzea, sustatzea eta garatzea. Gaur onartu nahi dugun arautegiak dionez, diru laguntza hauek oinarrituko dira publikotasunaren, gardentasunaren, objetibotasunaren, berdintasunaren eta diskriminazio ezaren printzipioetan. Era berean, arautegian zehazten da, besteak beste, eskabideak aurkezteko modua eta epea, erakunde onuradunek diru laguntza lortzeko bete beharreko baldintzak, aurkeztu beharreko dokumentuak eta egiaztagiriak, diru laguntzak emateko prozedura, erakunde onuradunen betebeharrak edo diruz lagundu daitezkeen gastuak. Oinarri arautzaile hauen arabera, diruz lagundu daitekeen kontzeptua eskola kirolaren programako jarduerak dira. Zehazki, eskolaz kanpoko ordutegian eta batez ere ikastetxearen barruan kirola egiteko taldeen eta eskolen antolaketa sustatzen duten programak. Aldiz, ez dira diruz lagunduko haurrei eta gazteei zuzendutako kirol jarduerak sustatzen dituzten programak Bizkaia Foru Aldundiaren eskola kirolaren programatik kanpo, beste administrazio publiko batzuen berariazko diru laguntza deialdian xede diren programak eta kirol eraikinak eta instalazioak eraberritzeko edo mantentzeko obrak. Arautegiak zehazten du ere laguntzak emateko irizpideak. Irizpidea bi ataletan baloratuko dira, bata erakundea eta bestea proiektua. Gehienez 100 puntu emango dira. 45 erakundeari lotuta eta 55 proiektuari edo programari lotuta. Erakundeari lotuta dirua banatzeko kontuan hartuko diren irizpideak hurrengoak dira. Ibilbidearen urteak, zuzendaritzaren bataz besteko adina, utzitako lokala edo propio izatea, eskola fitxak, teknikari tituludunak eta kalitatea eta berrikuntza. Eta proiektuari edo programari lotutakoak, proiektuaren kalitate teknikoa eta koherentzia, autofinantziatzeko ahaleginak, kiroldegiko abonatuak, immigrazioaren eta dibertsitate funtzionalaren tratamendua, genero ikuspegia, bertako kirola izatea, bizitza pertsonala, familia eta lana uztartzea eta hizkuntza normalizazioa. Eta eskerrik asko. Las enmiendas que hemos presentado desde el Grupo Socialista son la enmienda número 1, en el apartado de criterio de puntuación, criterios relativos a la entidad, en el punto número 5, Donde pone que por persona monitora titulada un punto, por persona entrenadora titulada 2 puntos, y que en todo ello no se valorará sin título de euskera mínimo C1 o equivalente. Nuestra enmienda es mantener por persona monitora titulada un punto, por persona entrenadora 2 puntos, pero añadir esa última condición y poner que además de eso, por cada persona monitora o entrenadora titulada con título de euskera B2 mínimo o equivalente, 0,5 puntos más. Y la enmienda número 2, bueno, no voy a leer todo el apartado para no extenderme demasiado, voy a intentar resumirlo, es en los criterios relativos al proyecto programa, en los puntos 1, 2 y 3, que son calidad técnica y coherencia del proyecto, esfuerzo financiero, porcentaje de autofinanciación y porcentaje de personas abonadas al polideportivo. En esos 3 puntos, reducir 5 puntos en total, la puntuación máxima que se puede obtener, y esos puntos repartirlos incrementando los apartados 4, 5 y 6, que serían tratamiento de la inmigración, tratamiento de la diversidad funcional y perspectiva de género. Y bueno, luego lo explicaré un poco más en profundidad. Eskerrik asko. Bueno, eta guk Herri Kirol taldeak helarazi dizkiguten ekarpenak ikusita eta PS alderdiak erregistratutako emendakina bera aztertuta, udal gobernuak osatzen dugun alderdiok hurrengo emendakinak aurkezten ditugu. Bueno, nik ez dut irakurriko osorik, Lehenagoko emendakina dagokio bosgarren teknikari tituludunak atalari. Eta hor egiten duguna da, teknikari tituludunan horretan dago asterisko bat azkenean esaten duena ez dira kirol titulaziorik baloratuko gutxienez C bat euskara titulua edo baliokide barik, eta aldatzen dugu C bat ipini beharrean B2 euskara titulua edo baliokide barik ipintzen dugu. Eta bigarrena da, zortzigarren hizkuntza normalizazioa atalean, jatorrizko testuan daude bost kriterio betetzeko, ezta? Non banatzen dira 9 puntu horiek, eta guk orain aurkezten dugun honetan gehitzen ditugu beste bi kriterio gehiago, eta egiten dugu puntu banaketa diferente bat. Irakurriko ditu bakarrik gehitzen ditugunak. Gutxienez B2 ziurtagiria edo baliokidea duen entrenatzaile edo monitore bakoitzeko 0,5 puntu, gehienez 2 puntu lortu arte, eta gutxienez C bat ziurtagiria edo baliokidea duen entrenatzaile edo monitore bakoitzeko puntu bat, gehienez 4 puntu bete arte. Eta hemen ere gehitzen dugu, oharra esanez ez da kirol titulaziorik puntuatuko gutxienez euskarazko B2 edo baliokidea egiaztatu gabe, eta parentesi artean entitateari buruzko teknikari tituludunak bosgarren irizpidearekin lotuta, bueno, esanez zelan, zehaztuz, zeri dagokion honek. Eta, bueno, hau da. Eskerrik asko, Victor eta Asier, eta eztabaidara pasatuko gara, auzoak. Se siguen dando pasos hacia las subvenciones en concurrencia, como llevamos haciendo este equipo de gobierno, adecuándonos a nuestro criterio sin ser las nominativas la norma general. El deporte escolar es un ejemplo más del proceso que se está llevando. Me gustaría subrayar que todas estas bases tienen unos criterios unificados que llevamos trabajando desde la anterior legislatura, como la introducción de criterios de igualdad, euskera, multiculturalidad y las diferentes necesidades. En definitiva, creando un pueblo más euskaldun, más igualitario y más diverso. Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Eskerrik asko. Sí, yo quería aprovechar esta intervención para explicar un poco más en profundidad el sentido o el porqué de las dos enmiendas que hemos presentado. La enmienda número 1, y sí que quiero que se entienda bien lo que pretendemos, bajo ninguna circunstancia y bajo ningún tipo de interpretación se puede entender que esa enmienda reduce o soslaya la fuerza que se le puede dar en estas bases al impulso o a la normalización del euskera. Para nada. Lo que trata esta enmienda es lo siguiente. En las propias bases hay un apartado de criterios lingüísticos que tiene, si no recuerdo mal porque lo digo de cabeza, 9 puntos. Y hay otro apartado que es el de personal titulado, que es de personal titulado. Es decir, no de criterios lingüísticos, que está en otro apartado, es de personal titulado, en el que se expone en la propuesta de gobierno que solo van a puntuar los títulos tanto de monitor como de entrenador si las personas tituladas acreditan además un nivel C1, o bueno, en este caso tras la enmienda del gobierno, un nivel B2 de euskera, con lo cual que se valoren esos títulos de entrenador o de monitor queda supeditado totalmente a la posesión de ese nivel de euskera. Entonces, nosotros lo que proponemos no es que deje de considerarse esas competencias en euskera o que se les quite importancia o que pasen a un segundo plano. Nosotros lo que proponemos es generar dos espacios de valoración. Uno, con relación a las competencias en euskera, a la capacidad de llevar adelante esas actividades de deporte escolar en euskera, que tienen su reflejo tanto en la parte de criterios lingüísticos, como decían, 9 puntos, creo, como en la propia parte de personal titulado, suponiendo el hecho de tener una titulación en euskera, puntuación adicional. Es decir, nosotros proponemos que tener, incluso en la parte de personal titulado, tener el título, un determinado título de euskera suponga un extra, una puntuación adicional, una ventaja competitiva, por decirlo de alguna manera, pero al mismo tiempo queremos que exista un espacio dentro de esos criterios de valoración específico para evaluar o valorar el título de monitor o de entrenador, porque entendemos que un título de monitor o de entrenador implica que la persona en posesión de ese título tiene una serie de competencias que tienen un valor, que son útiles al proyecto, a los objetivos que se plantean en el deporte escolar, que tienen eso, un valor, una utilidad, y que esos tienen que tener su propia evaluación y valoración específica, y que supeditar ese título o esas competencias a la cuestión de la capacitación de euskera supone, en cierta manera, despreciar esas competencias o marginar o arrinconar a las personas que tienen y se han esforzado en tener un título de monitor o de entrenador, pero pues por la razón que sea no tienen ese nivel de euskera. Entonces, nos parece que eso es injusto y nos parece que es perfectamente razonable y perfectamente compatible, perfectamente justo y totalmente alineado con la realidad sociolingüística del municipio de Galdakao, mantener un espacio donde se tengan en cuenta las competencias lingüísticas y los criterios lingüísticos, que ya decimos que es el propio apartado de criterios lingüísticos, más la puntuación adicional que proponemos que se dé en el apartado de personal titulado, y por otro lado que haya un espacio específico donde se evalúen específicamente las competencias relativas a la titulación de monitor o de entrenador. Es decir, de ninguna manera se puede entender que esto implica poner obstáculos al impulso o a la normalización del euskera en este ámbito, en el ámbito del deporte escolar, sino que simplemente lo que se busca es generar un espacio específico para que se evalúe y se valoren las competencias del personal titulado, de título de monitor o de entrenador. Y en cuanto a la segunda enmienda que presentábamos, entendemos que la propuesta que se hace desde el equipo de gobierno pues tiene unas bases y unos criterios técnicos y una razón de ser, pero sí que entendíamos que el deporte escolar, además de las cuestiones más técnicas, metodológicas o financieras, sí que tiene que tener una evaluación o una visión desde un punto de vista de la educación en valores, de su contribución a la igualdad, a la inclusión, a la diversidad, a la convivencia, a esa educación cívica a través del deporte, ¿no? Por eso sí que proponíamos, en cuestiones que pueden ser más de método o administrativas, como es la calidad técnica y coherencia del proyecto, el esfuerzo financiero o el porcentaje de personas abonadas al polideportivo, reducir en 5 puntos esos aspectos de valoración y esos 5 puntos que, entre comillas, sobran, se reducen de ahí, distribuirlos en el apartado de tratamiento de la inmigración, de tratamiento de la diversidad funcional y añadirlos también a la perspectiva de género en el sentido de la lucha contra los estereotipos de género y la discriminación en el deporte. Todo, como decíamos, con el objetivo de darle peso en los proyectos que se puedan presentar a estas cuestiones, ¿no? Es decir, entendemos que 2 puntos, tanto para el tratamiento de la inmigración como el tratamiento de la diversidad funcional, por ejemplo, es un estímulo muy pequeño para que las entidades del municipio den la importancia que merece a estas cuestiones dentro de sus proyectos. Entonces, entendemos que aumentando esa puntuación sí que es un incentivo, un estímulo para que las entidades que se presenten a estas subvenciones pues le den el lugar que se merece a las cuestiones que mencionaba, ¿no? Inclusión, diversidad, convivencia, igualdad y, bueno, esa era la explicación de las dos enmiendas. Eskerrik asko. Eskerrik asko. EAJ ez, EH Bildu. A ber, ez ditugu onartuko PSEren emendakinak, eta gure ditut azaldu zergatiak. Lehendabiziko emendakina guk ez dugu onartuko, uste dugulako, euskeraren erabilpena sustatzeko modelo bat izan behar garela, izan behar garela palanka izan behar garela, administrazioa dino guk udaletxe modura, eta horregatik, uste dugu zoru bat ipini behar dugula, osea, muga bat ipini behar dugu, minimo bat, eta gure ustez, eta gainera hau izan da kirol taldeakaz landutako gai bat, uste dugu B2 titulazio hori zoru hori dala. Monitoriak eta entrenatzaileak gaitasun bat izan behar dute umeakaz komunikatzeko. Ez da bakarrik, gaitasun bat umeakaz komunikatzeko euskeraz ere. Eta hau ez da gauza bat, puntu gehiago izan edo gutxiago izan, da erreferentziazko pertsonak izan behar dira. Bai baloretan, zuk esan duzun modura beste horretan, baina be bai euskera mailan eta euskera egiteko orduan, eta horretarako, nahi eta nahiezko, baldintza bat uste dugu izan behar dala, euskera, ezagutzea eta erabiltzea nivel batean. Eta horregatik ez dugu, zuen emendakina onartuko. Eta gero bigarren emendakinaren kontura, badira, arrazoi teknikoak dira. Zuen emendakina irakurri ostean, nik kontsultatu dute kirol teknikariagaz, eta kirol teknikariak, berak defendatzen duena da, bera proposatutakoa egokia dala, eta horregatik erabaki dugu, mantentzea. Honetan, osea, lehen lehendabiziko emendakinera bueltatuz, parkatu, momentu batean esan duzu, ez, marginar a personas que tienen un título, eta jo, benetan, 8 puntu ematen dotzieguz, da, apartado horretako erakundea horretarako %20. Osea, tituloa esateagatik bakarrik. Ez dut uste dala marginar. Eta gero, bigarren emendakinaren kontura, zelan da, be bai hori ez, que le, osea, por, por, zelan da, por trabajar los valores, holango zeozer esan duzu, ez? Ba, guk, ematen dotzegun, puntuak hiru apartadu horietan dira puntu osoaren %25 be bai. Zuk proposatzen duzunegaz uste dut dala %30 bat gutxi gora behera. Ez dut uste diferentzia handirik dagoenik. Eta horregatik, ba hori, kirol taldeak feedbacka jasota eta P S eren eskaeraren inguruko hausnarketa bat eginda, bera, zu zara testigu egin dugula, ze honetaz berba egin dugulako, proposatu dugu aldaketa bat egitea guk, batzordera eraman genuen proposamenera, ezta? Eta da hau emendakin hau, aurkeztu duguna, ez? Ze uste dugulako kirol taldeen iritziak kontuan hartzen ditugula eta espero dugulako ere, P S eren babesa jasotzea, aldaketa, hauekaz. Ez ditut errepikatuko zeinek diren aldaketak. Ya está. Bale, bigarren txanda, auzoak. Bai, lehenengo enmienda, euskarari buruz esan nahiko nuke, dakizunuez, aurten Galdakaon ibilaldia ospatuko dugu maiatzaren 25ean, Eguzkibegi ikastolaren eskutik. Euskaraldia ere ospatzen dugu maiatzaren 15etatik 25era. Ez dugu nahi Galdakaon euskarari emango zaion bultzada hilabete bakar batera mugatzea, baizik eta tranpolina izatea urte osoan zehar euskarazko jarduerak garatzeko. Bide horretan eskola kirola ezinbestekoa da, Euskararen normalizazioarantz pausoak emateko. Eskerrik asko, Usasun Herria, Alderdi Sozialista. O me queda. Nada, muy brevemente para responder a algunas cosas. Entiendo la voluntad, y es compartida por este grupo, de impulsar el euskera, la normalización del euskera y de que la administración pública sea ejemplar. Lo que comentaba Mónica en su intervención me parece muy bien, pero no sé qué parte de la intervención justifica el rechazo a la enmienda que hemos presentado. Es decir, todo lo que has dicho, todo lo que ha dicho Mónica, lo suscribimos y no hemos, yo por lo menos no he visto en qué parte de su intervención explica o justifica por qué no aceptan la enmienda que presentamos. Pero volviendo a EH Bildu, como decía, ¿no? Sí hay que ser ejemplares y hay que impulsarlo, pero es importante, yo creo, no entrar en contradicción con la realidad del municipio, y por eso hablaba lo de no marginar a ciertas personas, porque nos guste o no, hay personas que tienen su titulación y sus competencias, que no tienen ese nivel de euskera, y aunque el porcentaje sobre el global sea el que es, desde un punto de vista estético, desde un punto de vista político, sí que es dejar de lado a esas personas y las competencias que pueden aportar esas personas. Entonces, yo creo que hay que cambiar la realidad sociolingüística actual. Estamos de acuerdo en que hay que cambiarla, pero hay que cambiarla desde la conciencia de cuál es la realidad actual. Entonces, yo creo que eso es, nosotros creemos que eso es importante. Por eso es el enfoque que hacemos, y ese es el de la primera enmienda, es premiar o favorecer o dar una cierta ventaja a quienes acrediten esas competencias en euskera. Y entendemos que el enfoque de la propuesta del Gobierno vasco no es la de premiar eso, sino castigar a quienes no cuenten con esas competencias en euskera. Entonces, nosotros, nuestra apuesta, nuestro enfoque en cuanto al impulso a la normalización del euskera es el de premiar el esfuerzo, no el de castigar a quienes por distintas razones o por distintas circunstancias no puedan acreditar ese nivel o esa competencia de euskera. Es el enfoque que nosotros hacemos, que creemos que es razonable, que creemos que es positivo y que creemos que hacerlo de la manera contraria es incluso contraproducente en cuanto a la consecución de los objetivos de impulso y normalización del euskera. Y respecto a la segunda enmienda, y ya con esto acabo, que decía el concejal de EH Bildu que la modificación que nosotros proponemos no tiene mucho impacto, ¿no? Has mencionado los números o la proporción. Los números se pueden, parecen que son fríos, que son objetivos, pero yo creo que todos sabemos que se pueden presentar de una manera o de la contraria para que parezca una cosa u otra, pero la realidad es que lo que pedimos en el apartado de diversidad funcional y en el de inmigración es pasar de 2 a 4, es decir, duplicarlo. Si es poco 4, pues 2 puntos, pues todavía menos. Quiero decir que esa justificación que habéis expuesto para rechazar la enmienda a través de una serie de criterios numéricos, me parece que tiene poca solidez, la verdad. Pero, en cualquier caso, nosotros nos mantenemos en la necesidad y la pertinencia de las dos enmiendas que hemos presentado. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea, ez? EH Bildu. Los criterios que he expuesto para rechazar la segunda enmienda son criterios técnicos, es lo primero que he dicho, después de haber hablado con el técnico de deportes. Y después de eso he querido quitarle hierro a la diferencia de lo que proponéis y lo que existe. Pero, quiero decir, no te ha quedado claro, ¿no? Que desde el principio que han sido criterios técnicos, ¿verdad? Que es lo que he dicho. Y después, en referencia a la primera enmienda, te has referido a la realidad del municipio. Precisamente por eso hemos propuesto este cambio, precisamente por la realidad de este municipio. Porque la mayoría de los monitores que estamos hablando de Eskola Kirola, ¿no? Erderaz hasi naiz, ez dakit zergatik, oraintxe konturatu naiz. Berotu egiten naiz, Victor, zu. Claro, gaude, monitore eta entrenatzaile gehienak, hauze monitore eta entrenatzaile gehienak, asko dire, 17, 18, eta horiek ez batxilertik ateratakoak Horiek danak B2 dituzte, danak. Batxilertik ateratakoak B2 dituzte, B eta D modelokoak B2 dituzte. Eta gainera, bueno, Eta gainera, herri honetan ikasle gehiengoa, 95% esango dut, D ereduan dago. Osea, hori da, errealitate horren aurrean doaz monitore eta entrenatzaile hauek entrenatzera. Orduan, horregatik uste dugu, monitore eta entrenatzaile horiek, euskeraz egin behar dotziela ume hauei. Eskolatik ateratzen dira euskeraz eta kirola egiten eta aisialdira eta euren denbora librera doazenean euskeraz entzun behar dute. Eta horregatik hartzen dugu erabaki hau. Eta ez dakit denborarik dudan. Gure nauen aprobetxatu gauza bat esateko. Bakarrik gauza bat esateko dala. Hau lehenagoko pausua da, inork ez du arraro egiten zait be bai, porque inork ez du galdetzen, porque hau da eskola kirolak eta gure helburua da eskola, osea, kirol, diru laguntzak, osorik, konkurrentziazko erara, martxan ipintzea. Eta, bueno, bai, ja, botako dut, ez duzuna ez galdetu, pues, ba, ba, nik botako dut, eta, 2025ean eskola kirolak horrela joango dira, 2026an joango dira federatuak, eta gero 2027rako, arautuko ditugu beste batzuk, ekimenak edo lan deitu dugunak. Bueno, ba, argitzeko gure helburua dala diru laguntza, kirolaren, zerikusia, kirolarekin zerikusia duten diru laguntza guztiak konkurrentziaz ematea. Eta ya está. Eskerrik asko. Bozketa. Bai, bozkatuko dugu aldeko botoak. Kontrako botoak, abstentzioa. Vale. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ alde, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Bueno, zortzigarren puntua, 423, 2025 espedientea, gizarte ekintza, informazio batzordearen irizpena, auzotaxi programaren onuradunei lehiarik gabeko konkurrentzian diru laguntzak emateko oinarri arautzaileak onartzeko. Expediente 423-2025, dictamen de la Comisión Informativa de Acción Social para la aprobación de las bases reguladoras de subvenciones en concurrencia no competitiva a personas beneficiarias del programa Auzotaxi. Toño González, garraio zinegotziak emango ditu azalpenak. Eskerrik asko, Edurne. Después de mucho tiempo de trabajo y desde que Auzoak propuso este nuevo servicio y que ahora presentamos el equipo de gobierno a la ciudadanía con el apoyo de la oposición, podemos confirmar que ya puede ser una realidad el auzotaxi. El objetivo de este nuevo servicio consiste en facilitar la movilidad a personas empadronadas en barrios alejados del municipio y con carencia de transporte público, para que de esta manera puedan moverse por todo el municipio de Galdakao y Hospital de Usansolo. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, eztabaidara pasatuko gara. El programa Auzotaxi se realizará en colaboración con los taxistas y las taxistas de Galdakao. En principio, está dirigido a personas a partir de 65 años, con una discapacidad del 33% o superior y a personas con movilidad temporal reducida con certificado médico que así lo acredite y que estén empadronados en los siguientes barrios: Aguirre, Aperribai, Artola, Altamira, Askarri, Azpuru, Bekea, Elexalde, Erletxe, Goienetxe, Umucio, Hugo, La Troca, Cortederra, Olabarri, Olabarrieta, Padrola, Chistulanda, Upomendi y Usargoiti. Se trata de un servicio nuevo que facilitará la movilidad de la ciudadanía de los barrios más alejados. Según se vaya consolidándose este nuevo servicio, evaluaremos un funcionamiento y analizaremos las posibles necesidades que puedan trasladarnos la ciudadanía. Todas las personas que cumplan estos requisitos y se encuentren en los barrios mencionados en las bases tendrán que rellenar una instancia y presentarlo en el registro municipal. Una vez presentado, se comprobará que cumple con las condiciones mencionadas en las bases y podrán adquirir bonos nominativos de 10 viajes, por importe de 20 euros. Esto quiere decir que cada trayecto que realicen por el municipio o al hospital de Usansolo o viceversa, el coste será de 2 euros por trayecto. El resto del trayecto lo subvencionará el Ayuntamiento de Galdakao. El servicio del programa es ininterrumpido y comprende los viajes que se realicen cualquier día de la semana a cualquier hora, a lo largo de todo el año. Para el correcto funcionamiento del servicio, tendrían que solicitarlo antes de las 19 horas del día anterior al uso. No obstante, También se podrá solicitar sin antelación, estando condicionado a la disponibilidad de las y los taxistas sin que en ningún caso quede garantizada la disponibilidad. Se podrá adquirir un bono mensual por persona, hasta agotar los 25.000 euros que se destinará a este servicio. Los bonos adquiridos tendrán una validez hasta el 31 de diciembre del 2025 y en caso de no utilizarse no cabe la posibilidad de la devolución de los mismos. Con este servicio mejoraremos la calidad de vida de estas personas más alejadas del municipio. Eskerrik asko, Toño. Usansolo Herria. Arrasti on danori. Gaurkoan beste urrats bat emoten ari gara gobernu talde honek Galdakoko mugikortasunari buruz duen ibilbide orriko norabidean eta honi esker mugikortasun zailtasun handiagoa duten eremuetako bizilagunen sektore bati emango zaio onura. UH taldetik eskerrak eman nahi dizkiegu teknikariei eta Toñori egindako lanagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista. Bai, eskerrik asko. Sí, bueno, para explicar un poco el sentido de nuestro voto y algunos matices que queremos poner encima de la mesa. Nosotros vamos a votar a favor de esta propuesta, de este punto, porque entendemos que es un servicio que mejora determinados colectivos, de determinados puntos de nuestro municipio. Entonces, nosotros vamos a apoyar que esto salga adelante en beneficio de esas personas que se van a ver beneficiadas, valga la redundancia, por este servicio. Pero sí que queríamos hacer alguna reflexión. Y esa reflexión va en la línea de que, más allá de este servicio que se pone en marcha, entendemos que es necesario afrontar de manera amplia o de manera integral la problemática que existe en muchos barrios de Galdakao de conexión, de accesibilidad, de movilidad, de comunicación, y que esa problemática se tiene que resolver desde un servicio de transporte público adecuado. Quiero decir, desde el respeto al trabajo realizado, entendemos que el servicio de Auzotaxi en gran medida es un parche a una realidad que es el servicio deficiente que presta el Galdabús a los barrios de Galdakao que históricamente están o han estado peor comunicados. Entonces, nosotros vamos a apoyar la puesta en marcha de este servicio, pero insistimos en el acuerdo que alcanzamos en diciembre del año pasado, a propuesta del Grupo Socialista, que es el de realizar un estudio sobre la mejora en cuanto a líneas, recorridos, frecuencias del servicio de autobús urbano del Galdabusa, porque entendemos que más allá de este, dicho con respeto, de este parche o de este servicio, hay que darle una vuelta con solvencia y con rigor al servicio que ofrece el autobús urbano, que es realmente lo que tiene que vertebrar la movilidad y la comunicación entre los diferentes barrios de Galdakao. Y lo decimos porque si bien entendemos que el servicio de Auzotaxi tiene una serie de beneficios, no deja de ser un servicio para personas con unas determinadas características, unas determinadas condiciones, para personas de determinados barrios, un servicio que hay que solicitar con cierta antelación para que se preste en condiciones adecuadas, requiere una cierta burocracia poder ser beneficiario de este servicio, tiene un coste superior al que tiene un servicio de autobús y además el número de viajes es amplio pero es limitado, y estos condicionantes o estas circunstancias que he ido mencionando no las tiene un servicio de autobús. Entonces, desde la perspectiva del fomento del transporte público, de la mejora de la comunicación entre los diferentes barrios, vamos a apoyar esta propuesta, pero sin perder la perspectiva de que hace falta revisar y mejorar el servicio de autobús urbano que hay en el municipio de Galdakao. Eskerrik asko. EAJ. Bai, arrasti on guztioi. Gaur osoko bilkura honetara ekartzen diren oinarrien helburua auzotaxi programa eta taxia erabiltzeko diru laguntzak arautzea da. Horretarako, udalarekin sinatutako hitzarmenean agertzen diren taxilariekin lankidetzan prezio merkeagoan mugitzeko zailtasunak dituzten pertsonentzat baldintza batzuk betez eta irisgarritasun zaileko eremuetan bizi direnentzat. Eremu horiek oinarri hauetan adierazten dira eta guztira 20 dira. Bidaiek Usansoloko ospitalea barne hartuko lukete. Zerbitzu hau EAJ-PNVk gure hauteskunde programan sartu genuen jada, udalerrirako beharrezko zerbitzu gisa, eta hala pentsatzen jarraitzen dugu. Beraz, EAJ-PNV ados egongo ginateke zerbitzu honekin, helburuak partekatuak baitira. Hala ere, oinarri hauetan nola planteatu den ikusita, gure ustez hobetzeko marjina garrantzitsuak izango liratekeen hainbat gai falta dira. Esate baterako, beharrezkotzat jotzen dugu izapideak sinplifikatzea, bai bonuak eskuratzeko bideak zabalduz, bai eskatutako baldintzak egiaztatzeko, batez ere kontutan hartuta zerbitzuaren hartzaile izango diren pertsonak, gehienak udalerriko adinekoak. Beraz, oinarri hauek modu zabalagoan eta lehen aipatutako ildoetan landu zitezkeela ikusita, gure botoaren zentzua abstentzioa izango da. Gai hauen eta beste batzuen azterketa sakonagoa egin ahal izateko eta ondo baloratzeko. Eskerrik asko. EH Bildu. Gaurkoan auzotaxiaren oinarri arautzaileak onartuko ditugu, beste pausu bat Galdakao erosoagoa bihurtzeko. Zerbitzu honekin herri barruko mugikortasuna hobetuko da eta auzoetan bizi diren pertsona nagusien eta zaurgarrien bizi kalitatea nabari hobetu egingo da. Egun garrantzitsua da. Izan ere, orain arte mota honetako zerbitzurik ez dugulako izan gure herrian. Hemendik aurrera, Artolan bizi den Marik edo La Trocan bizi den Josuk errezago izango dute osasun zentrura edo ESAN bulegora joatea. Hots, herri barruan egin behar diren kudeaketa mota ezberdinetara gerturatzea. Baina ez hori bakarrik, Elena 76 urteko Juguko auzokidea denbora nahikotxo darama lagunak ikusi barik. Ezin delako erdigunera desplazatu, laguntza barik. Hemendik aurrera Elenaren bizi kalitatea gora egingo du, bere betiko sarearekin egoteko aukera izango duelako. Erdigunetik urrun dauden auzoetan bizi diren pertsona nagusi eta behar bereziak dituztenentzako zerbitzua da. Elenari bezala beste hainbat eta hainbat auzoetako herrikideei erraztuko die eguneroko bizitza soziala zein administratiboa. Irakurketa honetatik haratago joanda, beste hainbat aspektuetan onurak ekarriko dituela aipatu nahiko nuke. Mikelek 24 urteko Erletzezeko auzokidea 60% desgaitasunagaz, duela 2 hilabete Torrezabalen Gorka Urbizu ikusteko sarrera atera zuen. Zalantza asko zituen. Torrezabalera hurbiltzeko gurasoen laguntza behar du, eta egun horretan gurasoak bidaia bat programatuta daukate. Ez daukate argi bidaia egin ahalko duten edo ez. Mikelentzat eta bere familiarentzat gaur egun inportantea da. Auzo taxi zerbitzuari esker, Mikel Gorka Urbizuren kontzertua ikustera joango da, eta gurasoak bere plana aurrera eramango dute. Hemendik aurrera, Mikelek askeago mugitzeko aukera izango du, eta gurasoekiko dependentzia murritzagoa izango da. Bestalde, zaintzaileek, gurasoak eta abarreko zaintza lanetan dabizen pertsonak arnasgune gehiago izango dute, eta euren bizitza ere hobetu egingo da. Gaurkoan botatakoak herrian daukagun errealitatearen adibideak dira, eta hauek dituzten beharrak. Auzo taxia udal gobernu honek herritarren mugikortasuna eta irisgarritasuna hobetzearekin konprometituta dagoelaren beste adibide bat da. Igogailuak, arrapalak edota galdabusarekin batera. Galdakao kohesionatu baten alde ari gara lanean, herritarren bizitzak erdigunean jarriz, inor atzean utzi gabe. Eskerrik asko, bigarren txandara pasatuko gara, auzoak. Antes de nada, dar las gracias al PSOE por el apoyo al servicio Auzotaxi. Y referente al PNV, me sorprende que después de 2 meses que tenéis las bases en vuestro poder, en la cual os tendimos la mano para poder hacer las modificaciones oportunas o las aportaciones que considerabais que queríais aportar, a día de hoy vengáis diciendo de que están poco trabajadas. Esto es otro paso más, lo que estamos realizando nosotros para la mejora de la movilidad de la ciudad de Galdácano. Eskerrik asko. Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ. Bai, eskerrik asko Edurne. Bai, 2 hilabete eukin doguz, aztertzeko baseak eta bar, zuek 6 urte. Beste aldetik, oraindik, baseen lehenengo pausua da, gero alegazioak daude eta gero barriro bueltatu behar da, pleno honetara, adosteko. Orduan, denbora dekogu, ez gabiz epez kanpo. Hori lehenengo kuestioa, ez gaude ez kanpo. Dekogu alegazioak eta ondino barriro bueltatu behar da plenora. Guk egiten ari garen analisia oso sakona da eta bai daude Marik, bai daude Mikelek, baina bai daude Mari gehiago eta Mikel gehiago. Eta guk ez dugu inork itxi atzean. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, lehenengo txandan, aipatu duzue prozedura sinplifikatzearen, edo prozedura sinplifikatu ahal izango, bueno, aukera edo egongo balitz. Nire aldetik, eta gobernu talde honek uste dut, ere ez duela inor atzean uzten, eta badekogu pertsona nagusientzako dinamizazio zerbitzu bat, bertan kudeaketa guztiak posible egin ahal direz, eta norbaitek laguntza gure badau, ongi etorria izango da hori, kudeaketa hori guztia egiteko. Gero, azkenengo txandan, entzundakoak, Toñok azaldu du hasieran, prozesu honen hasiera dala eta egokitzapen, denbora egongo dala. Begiratu beharko dugu zelan funtzionatzen duen, ze beharrak dauzen, agian beste behar batzuk agertzen direz, eta modifikatuko dugu. Baina, uste dugu, oinarri, nahiko konpletoak direzela, gainera, erdigunera, ospitalera edo hainbat lekutara, etorri behar direzen edo joan behar direzen pertsonak, igual ez dekie oin momentuan, fazilidade hori, eta horretan gabiz. Horretarako direz, helburua da, pertsona nagusiak eta pertsona, behar bereziak dituztenak, bai Mari, bai Mikel, edo beste hainbat eta hainbat, ona gerturatzea, eta herrian, ohiko bizitza, egitea eta guk fazilidadeak emotea. Besterik ez. Bai, nik pixka bat prozedura argitzearren, nik uste dut, hemen inork ez duela, aipatu, epez kanpo dagoenik inongo alderdirik? Uste dut aipatu duena dala 2 hilabete izan dituzuela zuen aportazioak egiteko, desberdina da. Orduan hori argitzea? Epea egon da, epea zabalik dago alegazioak egiteko, baina hemendik transmititu dena da, aukera izan dala testu honetan, osoko bilkurara datorren testuan E A Jren aportazioak jasotzeko, eta ez direla etorri. Bai, bozkatuko dugu, aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS alde, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz, proposamena onartzen da. 9. puntua, honako puntu hau, urgentziagatik gai zerrendan sartu dela berrestea. 188 2024 espedientea, lorazaintza zerbitzuaren kontratuaren esleipena. Ratificación de la inclusión del siguiente punto por urgencia en el orden del día. Expediente 188-2024, adjudicación del contrato de servicios de jardinería. Urgentziaren azalpena edo emango digu obra eta zerbitzuen zinegotziak Asier Egiraunek. Eskerrik asko. Otsailaren 17ko lurralde batzorde informatiboan azaldu bezala, eta urtarrileko plenoan 2021ko urtarrilaren 7an udal batza honek parkeak lorategi eremuak estratetako alboko ezpondak eta zuhaitzak mantentzeko kontserbazio zerbitzuaren kontratuaren luzapena sinatu ondoren, gaurkoan lizitazio prozesuan puntuaziorik handiena izandako enpresaren adjudikazio proposamena dakargu udal batza honetara. Izan daitezkeen gorabehera desberdinak sortu ditzakeen atzerapenak ekidin asmoz, udal batza honi ahalik eta arinen proposamen hori egitea onena dela uste dugu. Horregaitik, gaur urgentziazko puntu bezala onartzea eskatzen diogu udal batza honi. Eskerrik asko. Zeo zer esan nahi baduzue, auzoak? UH? Ez. Bozkatu behar dugu. Bai, urgentziaren inguruan. Bai. Ez, eztabaidara gero pasatuko gara, orain urgentziari buruz. Alderdi Sozialista? Ez. EAJ. Ba, bozkatuko dugu urgentzia. Bai. Gai hau, gai ordenean sartzen dela, berresten dela, urgentziaz, aldeko botoak. Kontrako botoak, abstentzioa. Bale. Auzoak bai, Usansolo Herria bai, PS bai, EAJ abstentzioa, EH Bildu bai, hortaz, urgentzia ikusten da. Bale, orduan, pasatzen gara 10. puntura, 188/2024 espedientea, alkatetzaren proposamena, Galdakaoko parkeak, lorategiak, hiri zuhaiztiak eta gainerako berdeguneak zaindu eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua esleitzeko. Expediente 188/2024, propuesta de alcaldía para la adjudicación del contrato de servicio de conservación y mantenimiento de parques, jardines, arbolado urbano y resto de zonas verdes de Galdakao. Asier Egiraunek, emango digu azalpena. Bakarrik, azalpenean esan, jadanik, lizitazio prozesua bukatuta dagoela eta badagoela aukeratutako enpresa bat, eta horregaitik ekartzen diogula plenora gaurkoan enpresa hori aukeratzeko edo enpresa horri, dagokion kontratua esleitzeko proposamena. Eskerrik asko. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Sí, eskerrik asko. Muy brevemente, nosotros vamos a votar a favor en este punto porque entendemos que lo que estamos votando es la adjudicación del servicio, que no deja de ser un proceso, un trámite administrativo, bueno, en base a unos criterios técnicos, entonces, tampoco hay mucho margen para la discusión o para el debate político en este punto en concreto, pero sí queríamos aprovechar para poner encima de la mesa una reflexión que es, entendemos que el contrato, bueno, que el papel del contrato, lo aguanta todo, por decirlo de alguna manera, pero que por encima de ese trabajo de la empresa adjudicataria o de lo que aparece en el contrato, hay una responsabilidad política que es del gobierno municipal de velar porque los objetivos que se marcan en el contrato se cumplan, por hacer un seguimiento, un control de ese servicio, de jardinería en el municipio que sea, adecuado, para el conjunto de la ciudadanía y para el conjunto de los barrios de Galdakao. Y decimos esto porque yo creo que es algo que conocido por todos los que estamos aquí, que hay diferentes barrios de Galdakao donde sus vecinas y vecinos sienten que determinados servicios, como puede ser jardinería o limpieza o tareas de mantenimiento en general, pues que no se dan de manera adecuada. Entonces, bueno, simplemente dejar esa reflexión, ¿no? Que está muy bien el contrato que se firma y nosotros vamos a votar hoy a favor, pero que se tenga muy presente esa responsabilidad política del gobierno municipal de velar porque esos contratos se cumplan, porque los servicios se den de manera adecuada y óptima en todos los puntos del municipio. Nada más, eskerrik asko. Eskerrik asko, alderdi jeltzalea. EH Bildu. Udalaren osoko bilkurak 2024ko urriaren 30eko bileran parkeak, lorategiak, hiriko zuhaiztiak, jardinerak eta gainerako berdeguneak kontserbatzeko eta mantentze integralerako zerbitzua, udal eraikinetako berdeguneak barne, esleitzeko prozedura irekitzea onartu zuen. Lizitazio prozedurarako epea ireki zen eta bi proposamen aurkeztu ziren. Bata Samos Gaimaz Mendibil enpresek aurkeztutakoa eta bestea Enviser enpresak aurkeztutakoa. Kontratazio mahaiak 2024ko abenduaren 16ko bileran aurkeztutako lizitatzaileen A gutun azalak ireki zituen. Aurretiazko baldintzak betetzen direla ziurtatu zen eta lizitatzaile guztiak egiaztatzeko agiriak onartu ziren. Jarraian, bilera berean B gutun azalak ireki ziren, balio iritzietan oinarrituta baloratu beharreko irizpideak dira hauek. 2025eko urtarrilaren 29ko kontratazio mahaiaren bileran, obra eta zerbitzuen arduradunak eta hirigintzako arduradunak sinatutako txostenaren berri eman zen. Bertan B gutun azaletan sortutako eskaintzak ebaluatu zituzten. Kontratazio mahaiak bere egin zituen balorazio horiek eta honako hauek izan ziren. Samos Gaimaz Mendibilek 37,50 puntu eta Enviser enpresak 28,20 puntu. Ondoren, egin zen C gutun azaleko eskaintza ekonomikoaren balorazioa eta hau izan zen emaitza. Samos Gaimaz Mendibilek 51,15 puntu eta Enbixerrek 49,51 puntu. Batura egin ostean, Samos Gaimaz Mendibilek 98,66 puntu eta Enbixerrek 77,71 puntu. Beraz, puntuaziorik altuena, Samos Gaimaz Mendibil enpresen elkarteak atera zuen, eta kontratazio organoa den aldetik osoko bilkura honi dagokio kontratu honi buruzko eskumena eta kontratua esleitzeko eskaera dakarkiogu berari. Hau esanda, esandako urriko plenoan argi gelditu zen, orain mahai gainean daukagun kontratu honek askoz ere aukera hobeak eskaintzen dizkiela Galdakao, eskaintzen dituela Galdakaoko herritarrentzat. Eta Victorrek esan duen moduan, begiratuko dugu eta zainduko dugu bertan agertzen dena bete dadin. Berak ere oso argi utzi zuen urriko pleno horretan zelan argi ikusten ziren aurretiaz emandako zerbitzuak eta zerbitzu honek dituen onurak. Eta hemen azaldu zizkigun, irakurri zuelako zeintzuk ziren eta azaldu zizkion herritar guztiei zeintzuk izango ziren onura horiek eta horrek suposatzen zuen hobekuntza zerbitzuan. Beraz, jakinda zerbitzuak hobekuntza handi bat ekarriko duela, gu ere horren atzetik egongo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bigarren txanda, auzoak. Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Muy brevemente, que me alegra que mi intervención dejara esa huella en el gobierno municipal y simplemente decir que precisamente porque vimos, identificamos y no tenemos ningún problema en reconocer, porque nunca tenemos problema en reconocer las cosas que se hacen bien, vimos aspectos positivos, está la intervención en la que, anterior en la que digo que el papel lo aguanta todo y que lo importante ahora es, una vez adjudicado el contrato, que se ejerza esa responsabilidad política de velar porque se cumplan esas cuestiones que identificamos como positivas y novedosas en el contrato. Así que, me alegro de que estemos tan alineados. Eskerrik asko. Eskerrik asko. EAJ. EH Bildu. Ez. Bozkatzera pasatuko gara. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Bale. Denok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Bigarren atalera pasatuko gara, kudeaketaren kontrola eta jarraipena udalbatzaren aldetik. Segunda parte, control y seguimiento de la gestión por el pleno. 11garren puntua, zortzi 2025 espedientea, 2024ko ekitaldiko laugarren hiruhilekoko berankortasuna eta hornitzaileei ordaintzeko batez besteko epearen berri ematea, expediente 8/2025, dar cuenta del informe de morosidad y del periodo medio de pago a proveedores en el cuarto trimestre del ejercicio 2024. 12garren puntua, 5319/2024 espedientea, 2023ko ekitaldiko auditoriaren berri ematea, expediente 5079/2024, dar cuenta de la auditoría del ejercicio 2023, 13garren puntua, 2025eko urtarrilaren 22tik otsailaren 18ra arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenen kontu ematea. Dar cuenta de los decretos de alcaldía y resoluciones de concejalías delegadas dictados desde el 22 de enero hasta el 18 de febrero de 2025. Eta 14garren puntua, galderak eta eskaerak, ruegos y preguntas, hemen ez dakit norbait badago, nork gehiago, Ainhoak, E A Jak, ez? Bale, Ainhoa, zurea hitza. Arrastion berriro. Teniendo en cuenta que tenemos 30 días para alegaciones y cualquier grupo político y ciudadano tiene derecho a elevar sus propuestas o alegaciones en esos 30 días, yo rogaría, y ahora viene el ruego, rogaría un poquito de, no sé, de respeto un poco a los tiempos de cada grupo político, teniendo en cuenta que no tenemos ni las herramientas ni muchísimas cosas que ustedes tienen, ¿no?, para llevar a cabo las propuestas que salen adelante, ¿no? En este sentido, vuelvo a repetir, Sí que nos gustaría utilizar nuestros propios tiempos y que, como nosotros no presionamos al resto del equipo de gobierno para que acelere sus propuestas o sus cuestiones o lo que se vaya a traer en el pleno, sí rogaríamos que se hiciese lo mismo con EAJ-PNV, ¿no? Son 30 días y en esos 30 días no se preocupen que tendrán las alegaciones y las propuestas pertinentes. Eskerrik asko. Bale, bueno, besterik ez badago, amaitutzat emango dugu gaurko saioa, itzaliko dugu grabaketa eta gero ez dakit publikoko norbaitek nahi duen zeozer esan.